Okerkale irratia. Pensaba que yo me iba a morir. Ongi etorri guztioi misterioaren ontzia dugun gure tartera. Bueno, lehengo saioa denez gure burua aurkeztuko dugu. Ni Sagarna etxeko Gorka nauzue. Ta ni Telleria jauna, Teie bezala ezautze jatena. Eta bueno, lehenik eta behin, tokatzen zaigu eskerrak ematia Okerkale irratia sortu duten partaidei, eta bueno, kultura elkarteari gehien bat, denen eskura jartziaren erraminta berri hau. Eta bueno, pentsaude gure sekzioa misterioaren ontzia deituko dela, pentsatzen dudulako bizitzan misterio asko daudela oraindikan resolbitu gabe, eta basaugea pixkate kuarto milenio 4 programan emate zuten hortan. Bai, Iker Jimenez beti gustoko izan dugu, eta pixkat hor tankera hori hartuta, gure iraganen izan dituen misterioa pixkat azaltzeko, da danok eko dituen esperientzio horiek eta argitzeko. Hori da, orduan hildo horretatikan, gaurkuan pentsaudeu, bintzat dana pasaugeran eskola edo ikastola horren hilduan, hori, eskolako anedotak edo gauza bitxiak, alditugun argitu, o bintzat behin inguruan izketan ez da jon. Bai, dana bizi izan ditugunak, dana baino gehienak, ez da, txiki-txikitati, pixkat hor txikiero aldea iritsi arte, oain poliki jungo kontatzen, nola, hasiera batean nola izatezian, txikitan distingitzen gehan, aurmotak, eta notak, eta azterketak, eta danetik pixkat, jende danai pixkat aiatzeko. Bai, hori da, azken batian, nahi dugu ikutu pixkat, eskolako gai guztiak, ez? O, pixkat komenta bintzat. Hola, gainetik ikusita, beti oain askotan izan dut kuadrian da, gaztiak oso diferentia ikuste jala, eta gu bintzat leno olakoak alginan. Ez da, leno bazian batzu pixkat makalaua, bestatu gogorrauak, batzuk eurra emateziguen, amendakaten lagunak bezala, baina ez dakit, oain bezalako alginan. Nik uste eskolanetan egongo diala, patroi batzuk, berdinako antzakoak, ez? Beti ongo dira, repetidoriak, nagia dianak, bufoiak, nota honak atezutena, nota txarrak, eta danetatik ez da. Klasea denboa pasa jute dianak, eta beti liburua tragatzeituenak, eta bestia liburuak klasean azteituenak. Bai, ni adibidez goratzen naiz, nintzen, klaseko bufoia, beti danik izan naiz, gustau iten zaite jendiari parrein araztia. Ni konfirmatzet hori. Eta ebai naiz, nagia bastante, eta nota txarrak atatzen zitun noietakoa. Ikastia, etzan zuria, etzan zure... Esan ere punto fuertia. Ez. Eta adibidez horre, gustauko izaten hor murgiltzia mundu hortan nota txarrak atatzen zitun jende horren munduan, eske, lehen pentsatzen egon naiz justo goizian da, goratzen naiz, ez on gauzenian, guk mendatan ikasi gendun, eta askotan, ez danek, baina irakasle askok, esan iten ziguten adibidez, notak banatu baino lehenuo, igual zema suspenso ondian, ez da? Orduan, igual, esaten zuen, 20tikan, ez dezute gainditu 3. Orduan, karo, gauzen el club selecto, beti biltzen ginenak hor en la cuerda floja, eta orduan kalkuluak eta behar zituzun. Orduan kasaten zen du, nik eta hauen laurek, horre ongo dia. Orduan 5tikan 3 ez dute pasauko eta big bai. Orduan esaten zen du, más o menos, 5 hauetatikan bat da fijua, porque hori izan abonau, urteko bonu hartzen zuan, eta lautikan esan pasatzen. Adibidez, euskera bain bazan, euskeran basakizun zeinek ezuan gaitetuko. Orduan, esaten du, honetan ere artian egongo da. Igual de repente matezizun eta, hostia, zei, eta, jote, sorpresa.
Bai, ala izatezan. Zea, hori kontu hori izatezan, hola ikustizun, nota banatzeakoan da, bate matola alde batea behitu, bestea behitu, eta horre barruit bentsatzen zeona, arek ez du aprobako, arek ez, eta bueno, lautik gora baldin bazian aprobatzetzuenak, ba, bueno, maioria, atoma porsako, baina bi oiru izan da, ostra, peligro. Ba, bai, hola izatezan, da, ez da egite, ikaslietaz hitzeiten ari baina ustete eskolan oso garrantzitsua diala irakasliak, bai. Bai, horrega askotan erabakitzeu nota, baina bueno, hori ezin da oso altu esan beti ikaslia izan da ikasi behar duna, baina bueno, irakasliak eragin handia du, eta bai, ni bintzat esan dizu nire kasuan, enintzala nota honak atatzeko tipo bat, eta ez daki betian ikiritu zait, jode, mania edo eukitzen ziabela, ez dakit, askotan esatea, eske me tiene mania, eta ez dakit, beti askotan nota txarragata ez dituztenak lotzen dia mania dakaben horrekin. Baina, eske ni bai, sentitu izan dut, beti danik mania euki diabela, bueno, ez dakit, nik ere igual puntuak irazten ditun, porque nahiko alperra nintzan, enintzan bat ere ondo portatzen, eta gaina nahiko astuna nintzan, bai, ikasle bezala. Baina, bueno, usten dut gero, gaur egun irakasle izan dian askokin, dagat oso trato honak alian, eta horrela, orduan esatet, jode, bagintzat, igual bere garaian, igual pute hau inien, porque nien laga bere lana alik eta komoduen iten, baina hemendikan markamena eskatzen diet, identifikau eta senditu aldian irakasle oidanei. Txarra ez zinen, txarra ez, gaiztua ez, pixkatola xelebria izan. Ni pentsatzen pertsona honen esela, baina bai, batzutan hori, pixkat, kabroia bezala, gaizki portatzen nintzen, ez dakiz, baina... Giore pasenitun hor pare bat, hola, beti zuratzetik gute ziena, eta nire toko zen bate baino geixotan, hola, kalea jutia, hola, zeuratzetik, eta zuta kalea, eta, baina, bueno, beti, bai, pena merezi izan du. Momentu horiek beti amatituzu zurekin da hori ona izan da. Bai, azkenian nik kalian ordu asko pasa ditut, eta... Klasia baino gehiago. Eta kalianan asko ikasten da. Dana pasau behar da, etapa dana pasau behar da, bestela... Baina egia da, hola, beti irakasliak eragin handia izan dula ikasliengan, eta askotan ikaslia pixkat lasaio sentitzeko, eta irakasliak bere lanare egin behar du. Ez da desaten lanik ez dut egiten, baina pixkat, erakustia, materia erakustia baino, ikaslia ondo sentitzea inbehar du, eta hola igual gauzako edo junguliak, ez? Zeure igual hori izan da 8 bat o 10 eta ateako zenitun, ez? Hola izan bazian. Ez da, hori, ez da hori betian ikan egon da, ez da? Hezkuntza zeinen esku geratzen da, gurasuengan, irakasliengan, kalian jendiangan. Hortxe deu misterioa, hortxe. Hori da kriston misterioa, gaina nik... Hezkuntza ikasi nuan, nahiz da ez deten inoiz lana hortazin, baina, bueno, beti darabilkitor buruan ideia batzuk, esaten, jode, nik uste responsabilidad handi bat irakaslian ganda, hola, porque azkenian umiak ikastolan pasatzen dituzte egunian 6-8 ordu, eta eskaskotan pasatzen zu denbora gehiago irakasliekin, gurasuekin baino. Orduan, claro, nik uste responsabilidad handi bat bain ganen erortzen dala, ez da? Bai. Eta bueno, nahiko nuke itzeine bai, etxeko lanei buruz. Bai. Hori batzuentzat temako horra izan da, hori etxeko lanak, eta batez ere hola pixka nagia izan gana, nire izan aize, pixka formalagoa, baina bueno. Baina bai, temako horra izan da, porque kio klasea junda negatiboa etortzezan, ingabe baldin bazen ditu, eta hori latza izatezan urrengo gunean. Baina bueno, batzutan pasaite zian, hola, egun batetik bestea, eta bueno, nola klasian denboa ikestiten eman, arlodan emateko, bueno, hartu beste berroeta marrarik eta hauek, eta etxeako, eta zatezu, zel etxe. Nik ez da, bate denbora, kio polieportiba egun berdet, inglesare badakat, eta txiki-txikitatitan agenda bete-beteta. Eguk adibidez, iten gendun, ez da, workbook ematen zizun, ez da, workbook, san famoso workbook, inglesekuak, beti itxeko lanasian binaka. The page number 25 and 26. Osa, hori dia binaka inbiazian. Osuak, dana bete. Orduan, karo, asko jaz gendun, ez da eramaten etxera. Orduan ziten gendun, atxeen aldian alokesea hartu, eta ondokuari, indezu gorruka tal.
Claro, kopia egiten zen duen. Baina hori gestio asuntu da, porque claro, nik esan bezala, agenda bete-bete eukiezkeo, nundak azut denbora, urrengo eguneko jolas orduan, da gaina eta lana inde eukiezkeo, kita, ordula ordenien inda, baina hor, txoseak azu komentatzeko eta... Bai, eske hor bukan asuntua ere aztertzeko da, porque hor beti izan berdina. Write the sentences eta no se qué. Beti miazen duen zure bizitzan diburuzko zehose. Orduan, karo, kopiatzen ziozunen tipuari, o tipiari, esaten ziozun, eta kopia ingo eta, ez, baina eske hau da neria, da igual, osea, gauza da irakasleak ikustia peteta, hola, da igual zidatzi esun. Osea, zan dar el pego, osea, realmente materiak esuan importa. Zoze hon berzan idatzita. Eske nik ere gonda aldiak ez ditena eman demora kopiatzeko eta indet zirriborrua idatzita gongo baliz bezala. Bai, hola, arkatzakin zozio bete, bai, arkatzakin. Importantia, arkatzakin, Wordbooka ezin da boligrafoz bete, bestela negatiboa. Bai, arkatzakin, masillokin, arkatzakin. Bai. Eta zegai nahi nizun komenta, bai, oso importantian ikastolan. Bai, jolas orduen. Bai, hortaz eginan, bai. Jolas orduak, bueno, batzuk txeko lan egiteko aprotxatzen zituen, eta geore izatezan patioko leia. Hor, balonzestua, fugola, dana desiatzen, egoten ginen kanpoa juteko, baina hor geho beste arazoak nekan. Beste misterio bat. Ze pasatzen zen jolas ordua eta geho? Nundik ateatzen zen usai hori? Beotasun hori? Bai, nik aitortu behar dut, nintzala bai futbolian eta bai balonzestuan ibiltzen san horietako bat, eta gero, ordu erdi korrika onda gero, hori, igual, kriston kamatxuak inzuazen bueltan, eta igual zakazu, nizakit, matematikako ordu beteko klasia, eta karo, onduan zauzenak, hori tufilua, jasan itun behar zuten, eta askotan neskak, esan iten ziguten, neskek esatet, porque gaien bat mutieri esiten amistardura usaina. Gaina mutila danok hausen ez da gizeba, baina danak multzo berian danak izar dituta eta danak usaina egin. Bai, eta niak horretzen naiz, ez dakit, bigarno hirugarren eson edo, ja neskak, serio esan zigutela, ekartzeko kamisetak aldatzeko, porque ezin zala soporta hori. Bai, ala izan zan. Eta bueno, jolaserdutan, kirolari ez gain, egoten zian beste adibidez, batzuk, erriten zutela. Esan gure kasua, baina... bai, los malotes. Los malotes, hori, ja gaztetatikan ja puntan maneras. Bai, pitirriño. Batzuk pitiak, eta beste batzuk ere igual porrillo ere mato. Porrillos. Bai, porrillo ere mato. Lehenengo porrituak. Bai, egoten zan horre iturria, goiko patioan iturria hor pixkat izkutota za onda, hori biltzen zian, hor kala batzuk ematen da, gero batzutan keia goruntza teatzen zan, eta irakasleak ikusten zuten barruti, baina hor kontu ziblibia zen, bai. Eta beste arlo oso interesgarri bat, eta uste, jendeak ez du lasko hitzeiten honen inguruan, da komunena, nidakat galdera bat. Zeba komun publikoak egoten dia irikita bai betikan eta bai gotikan. Ez da gindezken komunetan nola izatean, baina mutienian izatea. Egoten dia iturria, gero paetan kontra txixa iteko leku hori, eta aia txixa ez da zuen behar beste deposizio batzuk behar baituzu. Astunak, deposizioa astunak. Hori da, bai, astunak. Batzutan gogorrak, bestatutan ez. Danetika, solido, likido eta gasoso, oso beruatatzen danean gasoso. Kombinatuak. Bai, batzuk langilea dia bai ere eta izaten dira pintoriak. Baina, bueno, hori nik... Zentratu ingo behar. Bai, bestela hemen eguna juten zaigu. Nidakat duda existentzial hori komunak leku publikutan zeba goten dian irikita. Bai. Ez diot, nioiz hartu zentzurikan. Eta gogorra da, Porque hor deposizio gogor, bigun, gasoso ekiteak orduan hor dana behian, zurua ikusi ezkeo, hostia, hor hay un punto de misterio, ¿quién se asoma? ¿Quién me ve? Bai, eske gainera ni naiz tipo bat, ez dakit, gustatzen zait kaka, etxian itia. Bai. Ez zait, gustatzen hainbeste leku publikoetan, gero ja baskazu zona batzu, igual, taberna bat, beste bato, ja gustu hartu diozu askotan juntzelako, baina, adibidez, etxian bezala eskolan, bai. Baina eskolan, gehien bat zan, gainera, jolas orduan edo jende asko akumulatzen zanean, oso inkomoduak zan, porque zan jende askoan, behira eta ez dakiz eta,
porque izaten bazan klase barruan, ez dakit euskerako klasian edo maten, eta esan bihar ziozun hitz magikoak irakasleari. Nola zan? Komunera joan naiteke, mesedez. Mesedez, garrantzitsu. Mesedez, horre, beti errespetu. Eta inglesez nola zan? Inglesez esan, can I go to the toilet, please? Hori, eta ezaten bat izun, yes, you can, eta horre izatezan, nik ez dut behin ulertu misterioa zeman. Hola, zure horreti beste 3 olau, can I go to the toilet esan ezkeo, ya está, jodido. Aguantau aldezun beste, porque etzea komunea jungo. Hor irakaslea jauzten zuan, ja, aizinala ia hartzen, eta ja, esaten zuan, bat, bi bueno, 3 ja ez. Hemen ja, txirikitua moztu da. Horre irakaslea pentsatzezun, hor misterioa da. Zeo, komunian, misterio. Trapitxeua, no. Baina komunen asuntua oso garrantzitsua, porque hor kanpo beko alde hori, horre ipordia iztutu iteu, bai. Nire hain dela, 3 aste, nintzen viajean, eta justo, gai honen inguruan, iguala. Aeroportuan hauan, eta, karo, komunetan, kriston jendetza, egazkinak irten baino lehenu, kriston jendetza eta kriston kola komunian. Eta ni justo januan, ustez burro erkinean baskaldu nuala, eta jode, derrepentian kriston kakagoria. Eta junda, igual 5 minutuko kola erraz. Eta kola basuna horreuz, zauzen bi komun itxitako horiek, itxitakoak agaitekoa, baina irikita bai goitikan eta bai betikan. Eta txisa iteko 3 leku. Eta karo, ni bertan zai, aiauza itxanda, eta libratzea txisa iteko lekua. Eta karo, nik nahi txisain, nik kakanen nuanin. Eta gau nintzen nola beira, eta, nola lotza gutxiakaten urrenguari izan nion. Oie, yo quiero cagar, si quieres mear, pasa palante. Eta nik uste, behin bate baino gehiago, nahi zuela nere berdinain, baina igual izerrez esatiaren oloko eza, igual txisein da ospaite zutela. Eta gero tokauziteiten nian barrura jutia, karo, ja hor tronuan esertzezea, eta jende guztia ikusten ditu hor bi zapatilla eta galtza gainentikan. Bai. Kapotikan ikusiten da. Ordo, beko zulo hori. Ze gertatzen da? Zaban, kriston isiltasuna. Bai. Zan, Barajaseko aeroportuan, kriston jendetza, baina han komun barruan kriston isiltasuna. Eta zubak izu kanpuan daudela. 3 tipo txisa egiten, beste 2-3 zai kakaiteko gehikola guztia. Eta nik esaten nuan, jode, zaude hemen, eta karo, bakizu ardioposioak iteko, batzutan trompetak intortzela. Bai. Eta kombinatuak gaseoso eta solidua. Bai. Eta esan izerre entzuten, eta nintzen, hostia, hemen nago atatzeko pusker bat beste bota biharko da. Orduan zeiten nuan, batek eskua gauritzen zitu nian, ematen zionian katxarruari sekatzeko, hori entzutezanean, hor pusker dana botatzen ditun, aprobetxatzen, hori ez jala entzungo. Eta ni geratan nintzen, da aitari esan nion, jode, auta hau gertau zait. Esan dio tipo bateri, jo boi a cagar, eta gaizki behitu, eta gero, puskera botatzen ditun dizimuluan, eskuak sekatzeko makina entzuten zan bitartian. Eta pentsau nuan, jende guztia berdina ingo du, porque niego nahi izan ez dakizen bat minutu zai, eta ez de puskera bat entzun. Eta ez normala iruditu. Eta hor da gau kriston misterioa. Yeah. Ez dakit igual beste egun baten argitzeko, porque hori da gai oso luzia. Bai. Eta jangela da, eskolako beste gai bat. Jangela, emateu beste toki badala, eta ikastetxean ikastolan barne da eta momentu hori latza izatea, hor la jungla bezala, dana batea hor sartuta, janari bila, tita, izatea. Bai, gu betean ikan izan geha, ustak bintzate, bigurasua langileak eukitun jende gehiena bintzat, jangelara juten ginean, da, nineko jatun horan nintzen, eta zure bai. Noizian mejuten nintzen, hola, ume txiki maira hor, zaharra jatea o naranja jatea, porque, bakizue, beti txokolatezko natilla guztoko nituen, baina, naranja beti, gogorra gitezian. Bai, eta gero nik usteet, orain ja epe luzera beira, ja gaur egunetik hitzein da, ume asko ontzian, aurra asko ontzian, jangelara juten etzianak. Eta bate baino gehiago, esagutze ditutelako, daskarazuak danentikan ez dutela jaten. Zeba, ohitu dialako, etxian gustatzen zitzaien hori jaten. Orduan, ohitu dia hori jatera, eta piat gauza
gu jate ditugunak, ez dituzte jaten. Nik uste hori ere arazo badala, porque eziketan barruan ere alimentazioa sartzen da, ez da? Bai, momentuan gaizki pasatzea, hola pixkat forzatzei zuen nien, baina geho igual eskertzea. Nik gauza asko ez ditu jaten, baina, bueno, bintzat, garbantzuak eta nituen guztoko, baina, ostra, ondo sartzeia batzutan, da, hori uste pixkat, jangelan lana badala. Horre, ipatzekoa deu bertan lanian dabilen jendia, hori eskerra ematekoa da, Bai, jangelako zaintzaileri, ni goratzen naiz oso ondo zeinan portatzen, igual askotan trastadak eta barriten genitu, baina eskertzekoa egiten duten lana, eta akaben pazientzia, porque... Baita zukaldariak, porque leheno, oain ez da nola izatean, hori janari igual kanpotik ekartzeue, baina gu ginean bertan itezan janari dana, ez? Bai, lehen bertako kozinerua basa ozen da. Gero, ez dakit, auzolan, ez dakit nondik azizian ekartzen janaria erdi prekozinauta. Jo, berotu eta ez dakit nola izatzen, baina, bueno, ala eta guztize amendikan eskerrak eta, bueno, barkamena bestalde batetik, hor lanian dabilen jendiai. Bai. Eta, uixe, bai, nire ustez, jangelan lan asko iten du, gaztia erakusten bizkat, jaten eta baita eoten, bai, ez, eta platerian dakazunetan jan berra da hola, eta beti esateizuek, txikila zeanian, o gaztia zeanian beti, etzako gustatzen, beti nahi deuna jan nahi deu, eta gustoko deuna jan nahi deu, baina, bai, jangelak lan asko itegu zentzu hortan. Eta bestalde, gurasua ematen dien zerbitzua, eta dakasun elikadura, ondo konpensauta da. Izatez, nutrizionistek edo planteatze dituzte dieta horiek, orduan nik usteet umien esiketarako ona dala hori. Gero badoz beste gauzatzuke nutrizionista horiek probatzia basakenak, porque hor dauz gauza batzu, hostia. Horrek papelan gainean idatziko du, ez dakit, filete, baina gero ez dakit filetia zerrena. Gero alpargata, bazgaltzeko. Hori behitu inberko zane, bai. Lehen egon geha izketan, umiak, batzu ya esti hain umiak, eso nahi baga izketan, horria medio adolescentes izateia, eta hor beti dauz batzuk bestatzen aurretik handuazenak, ja medio adelantauz a la época, ez dakit nola deitu, eta ja apuntan maneras hor, ligoteuan da neskagaztiekin da hor txibiltzeianak, ez da gini goratzen naiz, gure denbora haietan batzuk ibiltze ziala bai papelituak eta bialtzen. Gaur reunian dana movia, baina leno el misterio de los papelitos. Ala, izatzen, eta supen, pues que hor, ahí tenemos debate importante. Bai, hor asko alko gondun horren inguruan itzein, porque hor mutil batek bola bat pasatzen zion neska ateri eta neska iriki eta gero beste da bueltan da ez da gizeta. Bestiak hori biltzen ginean ikusten. Gu ez ginean horretan saliak, ez ginean onak. Gu hola eseritako zen eta arrepente, hor papelito batean, eta zetu, zertzan hori. Horitzan moskitua, zertzan, tapata besti bituta ikusi alde. Bai, hori harrapa bin berdiu. Ta, zertzan geho, Oie, probak izaten zian. Bai. Horre, ligoteua, baina etzan klasian bakarrik ligoteua. Liburutegian ere, horatzen naiz, hor, karo, neskak ikastu nagoa zian, eta hor juntatzen zian ikasteko. Eta gero juten zian mutilko harria batzuk, ikasteko ez, bitzeko. Bitzeko, hor, begiradak. Cruce de miradas. Bai, horre. Eta gero mensajito, hola, juteak nola eskina baten, lagatzen zian da. Gu ez ginen, matxinzaltua garrapatzen da, hola, bai. Gu ez da gauzatera egoten ginen adin hortan. Baina, karo, gaur egun telefonua da, eta Instagram eta WhatsApp, eta gaur nik uste hori papelituen hori galdu dara, eta nik uste liburutegiko hori, bai. Ja, beste metodo, beste taktika batzuk erabiliko dituzte gaur egun ligatzeko, gazti? Horre badaka bere xarma hori bizi izanak. Zuk noiz eukizin nuen lehengo mobila? Nik nire lehengo mobila eukinuan lehengo eson, baina zan Alcatel bat de tapa huetakoa deitzeko, baina internetakin eukinuan lehengo mobila izan zan, bigarren batxillerrian ja kurso erditikan aurrea. Osa, ya amazazpi urte, amazazpi urte. Osea, fin de curso hortxe. Izan zen Blackberry hauetako bat teklauakin, eta hortxe biltzen zian taka, WhatsAppakin, baina ordura arte,
mensajia, gaina hor izaten zan, llamadas perdidas, mensajes, eta hor, bestela, diru asko jute zan, juten zinean estankora eta... Perdidas, hor, llamadas perdidas, eta tak... Junbertzinean estankora eta recárgame 5 euros, da. ¿Qué eres? Movistar, Vodafone, Euskaltel, da. Hor eskatzen zizun zure telefonua, eta hori, 5 euro rekargau, eta horrekin basakasun, izan bategun pasatzeko. Gio esan dek, Blackberryakin taka, baina baina nahi ta ezin, igual ez. Gor, bai. Bai, hori gor juta, baina... Beti piko pala. Bai, hor saiau inberda, bestela ez basa saiatzen premioa ez da hoten, ez basea oso guapua o oso itxuroso da norbait, baina ez. Aurreratutako horietako bat, ez? Pixkatola notekin da, ebiritako bat. Bai. Eta bueno, eskolan gaiak inbukatzeko, lagagu gai potoluena bukaerako. Azterketen gaia. Bai. Azterketen gaia da mundu bat. Guretzako, azkenian, hor ebaluatzen dizute nota batekin, gainitu desun edo ez da futbolian bezala. Ondo jokau, gaizki jokau, importantina irabaztia da. Bai. Irabaztia, ez du importa nola, baina irabazin behar da. Eta hemen azterketetan, gainditu behar da. Como sea. Jokau, ez jokau, irabazin behar. Eta ino ezin, beti aproba behar. Bai. Eta gero azterketen barruan, daude azterketa batzuk, lehenuotik handazkizunak, beste batzuk azterketa sorpresak, gero kontrolak, porque claro, esan berdina kontrola edo azterketa. Ez da berdina. Erderan ere adiez, pero ¿qué es? Examen, control, ¿qué es? Porque claro, el control es más fácil, el examen es difícil. O sea, azterketa da, en plan, ya gauza serio jartzera azterketa kaula. Te lo jugabas todo. Bai. Eta gu juten ginen jolastera gainera. Askotan izaten zian, tipo test. ABC horietako, ez? ABC eta ja pixka kaurrean emazan irakaslia D. Hori, eta nola, respuesta bi balio zuenako multiple horietako. Aurreko bat ere ez da zuzena edo horietakoak. Eta niragan teoria bat. Ez dakizunian zein dan, beti C. Ez dakit zeba, baina txikitatikan. Ez dakizunian erantzuna, C. Ez da boleo da, igual 40% daka. Bai. Eta, sistema horrekin ondo juntzaik, azterketa danak aprobauta. Bai, kriston ondo juntzait horrekin. Eta, hoi, azterketa horietan, gertatzen zan beste duda bat zan, karo, imaginau. A, B, C, A, B, eta derbente, B, B, B. Igual, derbente, 3 jarraian B. Hortxe, misterioa. Buruak iten zuan kolapso bat, eta esaten zuan, imposibilia 3B jarraian izatia. Orduan ja iten zen duen, eozer gauza bat aldatzeko. Alzian izan 3 zuzena, baina aldau iten zen duen. Zatzen duen, no puede ser que sean 3 seguidas iguales. Bai. Igual zion. Azkena, ¿de qué color es el caballo blanco de Santiago? A, blanco. B, rojo. C, negro. Da igual, aurrekoak igual baldin bazian, negro behar baldin bazian, negro jarriko jo. A tomar por saco. Balzan izan, baina, ostra, hor neri minutu asko junzaizkit, horren inguruan pentsatzen azterketa egiten hau bitartian. Baina, azterketetako ere preparatzeko ez da egite, bereziak ebazo zen, modu bereziak batzuk, ordu asko sartze zituen, aste bete lehenu hasi, eta peste batzuk, aurreko atzaldian egoendikan denbora asko ikusten zuen ikasteko, eta gabeako utzikoet, gero gabian nola konki izo, beste programa bat eukiezkio, bixargo izan nola repaso txiki bat eman da, orduan txo presentako nahiz, eta beste batzuk bere lan hartzen zuen, boligrafuak eta preparatzeko eta... Bai, azkenian, zagozen batzu, hori oso ikastuna zianak, eta pia torru sartzen zituenak, buruz ikasi dana, eta hala. Ikasiten bezala dana idati, eta fuera. Beste batzuk, sakaben habilidadia, ulertzeko, ez? Egituan ulertu, eta gero bakoitza bere hitzekin esplikau. Eta gero zaozen, ni bezalako jende alperra, txuleta gitera oitu zana, eta bakoitza bere taktika zaskan. Azkenian txuleten munduan ere denetik handa, hor lana da, ni urte askoan egon naiz murgilduta mundu beltz eta sakon horretan, eta esan bihar dut, taktika diferente asko da, osela. Eta txapuzero asko ere, hori behin inda ondo inberda. Lana ondo inberda. Nahiz da zikina izan, baina ondo. Zuk adibidez, zuk ze metodo erabiltzen zituzu, no, ze...
Nik gutxi, ni akordatzen ez baten, zera ni beti txikiak, horri txikietan, gure lagun batekin, Euskal Impri lagun da, imprime fotokopia mestu en pequeño, tak, errexena, hori bai, geho, plastifiko zarateik esateatzeko, eta tak, hor izatezan maia azpilan hor, metala eta maian arteko hori, tarte hori, bai. Zat, hor, zat, askar, plastifiko eta dozuz, askar atetzezan, eta zaratea, zat, eta geho, bueno, aldan enean pixkat kopia, pixkat irakorri, nervioso jarri, kriston izerria bota, zehose bete, eta, kanpora. Zeu ze metodo... Nik nik inuan karrera universitaria de chuleta, de chuletologia. Hor irakasle sartu alko zinan. Bai. Nik uste klasiak jasotzea etorriko bazian gaur egun umiak asko ikasiko zutela. Ezken batian, ez dakit nik zorionez o zoritxarrez, hirugarren eson gauzenian, tokauzit ezkiten bi irakasle pixkat trampaitia erreza zana baiekin. Orduan horria inintzan aditua, eta hortik aurrera ia izan zan un no parar, porque ya gaina gustu hartzen diozu. El vicio. Bai, hori da, el vicio y el fornicio. Hortxe. Azte zehaia, eta gero ja errestasun hartzen diozu, eta jute esa teknika hobetzen, eta esatezu, zetako ikasiko dut, honekin dan atatzen bat, ez da? Bai. Baina gero poliki, hasienan izatezan boligrafoetan da pixkat idatzi, eta geho, materia pixkat loditzen di joan ninean, osatezu, hostia, se me está complicando aquí el asunto, eta pixkat teknologia puntua ez hartu behar du, eta hori izatea, gaur egun hori arrezdak, porque baina erlojuak eta doz, baina leheno hor erloju bat, ozoz, aurkitu ginen. Bai. Hori batxieren izan zen, nik, esatizut, nik boligrafoak ez ditut sekula erabili. Adibidez, jendia gotezan hor boligrafoa markatzen da, papela boligrafo barruan da, nik iruditzen izaten oso simplia, porque etortzen bai irakaslia eta boligrafoak kentzen baizu, ja harrapau dizu. Ez da kasu nola izkuta, porque horrekin zauz idazten. Nik itenuan, adibidez, nik eramaten ditun ja 3 kopia, por si acaso. Eramaten ditun kopia batzuk, mai azpian. Mai azpian jartzen nuan horri bat gainetikan ez ikusteko, eta ematezianean azterketako horria, ja taka. Pantorria gainera, atea eta kopia, baina... Como si no hubiera un mañana. Jota, fuego. 10 minutuan esan nien maituta. Horre ukitzen nuan, mai azpian, opción 1. Opción 2 boltzikuan. Se ba, porque askotan leku saldatzen zizuen. Bai. Orduan, karo. Hori gogorra zan, Bai. De repente jatzen zat, eta esatezu, mai azpian dakat, superrondo tal, eta de repente, sartuta gorka, lehengo filara. Askotan, lehengo filako 3 mai azpietako bat, eukitzen nuan ja preparauta. Por si me movían de atrás alante, taka horre ukitzeko, porque irakasliak esatezuan, mogitzen bat aurrera, hemen ja esti trampa ingo, baina trampa ja lehenuetik anzaon. Gaztiak, hartu apuntiak, amen, masterclass da gau eta, masterclass. Oizan, con premeditación y alevosía, esatean bezala. Hor suspenso, arrapa bezkeo, suspenso garantizau. Baina, bueno, geore izatezan, atea ezkeo, aprobau garantizau, bai, Bai, beti zan aprobau garantizau. Teoria zania mitza, bai, porque zan kopiatzia eta jazta. Gero ematen boltzikua, bestia. Ta gero, taka, irakaslia bestien azterketa banatzen izanean, boltzikotik ganatea eta tak, iztarra azpian. Eta orduan iten zen duen, belaunak itxi, baina iztarrak ireki. Orduan, karo, hor erdian eukitzen duen kopiatzeko. Hor zirrikituan, Bai, zirrikitu hortak iran, taka, gutxina kasua zen, kopiatzen. Bat, eta gero buelta eman, da, hori igual estulain, eta eskusakin, da, bepa, buelta eman papelai, eta zein kopiatzen. Komunian bezala xe, ez pixat zaratak aprobetxau, eta trat, hor sartu. Hori da. Kuñas publicitarias. Bai, eta gero inbiazen duen pixkat papela. 5, 6, 7 minuturo buru altzau ikusteko haber irakaslia nora izan beira, osa izan iten, o tal. Orduan, karo, askotan, altzatzen duen burua, eta irakaslia zuri beira. Eta inbiazen duen, edozein tonteria, igual, lehiotikan behitu, burua arraskau, edozer gauza, inbiazen duen paripe bat. Baina, bueno, hori zan pixka kontrolatu egitzeko irakaslia, baltzate zanean, barrogoten zian minutu gutxi batzuk, idatzi behar dula idaztiarren, gero tipesakin borratzen duen, gero berriz idatzi y tal. Hola. Hori ez honi izan zen. Batxierrian gehiago perfekziona unioa indikan nere metodua. Izan zen, eukitzen nuan liburu sorta bat mai onduan. Orduan, zan torreta liburu bat. Eta gero eukitzen nuan karpeta bat. Karpeta bat, zala horia fosforitua.
Orduan segertatzen karpeta horrekin, lagatzen nion karpetako alde baten horri bat, eta bestaldian beste horri bat. Orduan, karo, azterketa banatzen izan bitartian, lagatzen nion liburua gainetik. Eta buelta matez guanean, liburu hori hartu eta maia azpian lagatzen nuan. Orduan gatzezan, torreta ondo ikusteko bezala, eta, karo, eskasun bi horri kopiatzeko de gratis. Eta hor, ezin zizuen izerrezan, porque esaten mazizuen kopiatzen izan, ez que hau edia ikastok, apuntiak horren eskanta, ez non kopiatzen tal. Orduan hor beti zakasun irten bidea. Segertau zan, ja material asko zanean, karo, bi horrekin ez da kasu imaginau, selektibadia prepara berdezu, eta dia ez dakizen bat horri, igual egun horri. Orduan teknika horri jaztizu balio, justo gai hori sartzen bada baina, bestela ez. Orduan nila, karo, ja trikimaiu gehiago bilaunitun, porque ez ian ematen horrekin. Eta topau gendun, egon nintzen pentsatzen pingani hauetako bat, eta norbait kanpotik antxibatzia, en plan pelikuletakoa bezala, baina nere kide esan, ez dugu izena esango, por si acaso, igual ez aio gustauko. Ez dugu esango Markelen izena. Bai, ez Markelen izena ez dugu esango, porque gaizki dongo esan. Beak topauzun interneten erloju bat kopiatzeko, zan izan genuen horretarako diseinatu zan erloju bat. Nik eukinun hori, bai, edarra izan zan hori. Bai, eta San Kriston inventua, karo, gaur egun iWatch eta gauza hori daude, eta simplia da, baina momentu hartan inorrek etzuan espero hori. Orduan, karo, guk erosi gendun da, bai, invento. Eta probauta, laro gehi euro. Bai, laro gehi euro, internetetikan erosi, reloj txuleta. Bai, reloj txuleta, zan, errek iso, reloj txuleta. Bai. Eta momentu hartan, karo, inbertzen duen eskau, eta etxera etorri behar zan gurasuak esazenean, porque, claro, pakete bat tortzen zan, eta ama galdeuko ziun zedau, eta bueno, nik Markelekin eskau nuan, eta eskau gendun bere etxera, gurasuak esazen momentu baten iristeko bezala. Eta, bueno, ingendun, orain du gendun, da, hilabete askotan, ondo. Segertau zan, karo, nila naon kriston fitxauta batxillerrian, osea, behitu ze puntura arte, irakasle gela barruan, nakan apodo bat, el carnicero. Orduan, karo, ja irakasle guztiak sakiben ni hor txibiltzen nintzala beti lanian. Hori egia da, hori broma. Bai, el carnicero. El carnicero, bai, harakina. Eta segertau zan, huetako baten, harrapau intzibela, zaun irakasle bat super figazioa sakan erekin, eta ja nahizian harrapau inziten. Eta konfiskau inzia ben erlojua, eta hortikan hilabete eta erdirao, zea zan, selektibidadia. Atea zan, bai, selektibidadia. Akordatzen naiz. Selektibidadia junda, zea. Da, ezin. Da, bueno, nirakan irakasle gelako giltza, bai, hortan eraditua, behin ingleseko irakasleak giltza astu zuan gelan, eta gorka junzan, da, giltza beretzako hartu zuen. El caramelo entre las manos, utzizion. Bai. Eta horrek ematen zian askotan aksesua, behin gelara juteko, azterketak hartzeko, bueno, danetik, gauza dana aventura desinte bat gau kontatzeko. Horre beste saio bat betetzeko dakau. Bai, bueno. Dana ezin da kontau, bueno, total, hartu nuan giltza eta sartu nintzen irakasleen gelara eta zuzendarian gelara arte, porque hansa honen ere erlojua konfiskauta, baina nire zoritxarrerako segertau zan, giltzapian, zaune armairu baten giltzapian, da ezin hartu, eta mekauen dio. Eta selektidadia ja hortxe zauan, da prepara inbersan, orduan zein nuan, beste erloju bat erosi nuan, selektidadia nuan horrekin, eta buelta hausia benian eskolako beste erlojua, lagun bateri saldu nion. Futboleko ekipoko lagun bateri saldu nion erlojua, orduan gau nintzen parra, digamos, erositako presio berdinean saldu nion. Reloj por reloj. Bai, eso es dirua, bestela bikin gau berrintzan da bat izetako. Bai. Nahizu kontatzia hogitako anedota ni uste dia 10 urteo, ez, gehiago, 15, baina 12 urte pasaudia, ja. Bai. Baina uste... Batxillergoa, ja, 18 urtekin itizan, ez? 18, bai, 10 urte pasaudia, ja. Ez da preskrito, ja, orduan alda itzen gauza betaz. Bai, nik uste, ez, guzak haune irakaslien gelako giltza eta zaiten genuen informatikako atia irikitzen zuen, ez bai, informatikan
plataforma sartzen ginean, lortu zitugun kodiguak, eta bueno, lapurte zitugun azterketa danak. Baina, karo, bakarrik oten zian ikusgai, egun bat bilenu asko jota. Ja, bueno, guretako nahikoa esan. Porque basakizun sega izartuko zian, orduan esaten zen duen, bueno, ez dut dana txuleta inbiar. Ez que ginen nagiak txuleta iteko ere. Aurreko gunean ikustean nahikoa esan. Latita. Eta sakaun hor taldetxo bat inda 5-6 pertsona, hor jadanak kudeuta sakaun ere giltzakin, eta egiten gendun ja planificazion. Bajungo geha eta klase hau eta hau artian, eta hor ingo deu. Orduan juten ginen bestian gelara, igual matematikan gaza ozen, da barka gualda ez dakizein atea. Egin behar dugu inkesta bat ez dakizen, bai. Eta hor juten ginen danok, en plan Ocean's 11. Ocean's 11, bai. Bezala izango gazan, eta tak, azterketa lapurtu, gure artian partiu, baina karo, neri pixkat ematen zian amorrua, ezin esatia beste lagunei, azterketan hau sartuko da, baina karo, mundu guztiak ezin zuan jakin. Claro, horre esaten badezu, zabaltzen da zehitxuan, eta zehitxuan harapatze dizute. Eta anekdota, hola, potoluena edo, neko potolua, harrapako hasi ben igual espulsauta bukauko nuen. Igual espulsauta eta etzen ateako titulua, ez da egit. Segurenik ez. Ja, konta bingo dugu, ja. Hainbeste urte pasauta, ja. Titulua ez dizuek enduko, así que eta kendutare, igual dio, así que. Behin, karo, niri mania sakan filoko irakasle hori etorri izan historiako azterketan zaintzaitera. Orduan, karo, nik ez noan espero bera etortzia, eta hain nintzen jolasten kurso guztia. Eta zer ertauzan, karo, bera ontzan denbora guztian ezin dizer kopiau, eta denbora guztian gainianakan, eta izan zan justo erlojuan eta gero. Eta ezin kopiau, eta hostia, que voy a suspender y me estoy jugando el curso. Orduan ja, ezitzaiten beste remedioa igehau, etxian bertan, atean nuan azterketan kopia bat, porque banakan pendrivean azterketa. Orduan, inuan etxian, urrengo egunean, azterketa. Eta sartu nintzen, historia eta filoko mintegian, topa unitun karpetan historiako azterketak, oa indikan zauzela korregitu gabe, eta hor, kanbiazu eman nuen. Pelikula gatilei honekin, izan zen adrenalina pura, jarri nuan ere lagun Markel pasilloan, eta beste pasilloan beste lagun bat, zaintzaiten. Orduan irakasliak etortzen zian, justo sartu nintzen une hortan etzan inor etorri, eta suerti hauki gendun. Baina beste behin, gertauz hitzaten, ni bakarri mintebian emonda mateko azterketa topaunaian, sartu nintzala norbait. Hostia, imaginau, zu hor mintegi barruan eta giltzan salata. Eta de repente atia, taka, me cago en Dios. Orain zein biat, sin escapatoria. Kasualidadia, zaon, euskera eta ingleseko mintegiakin behain artian ate bat, komunikauta zaozen, eta esan nuan, a tomar por culo, me la tengo que jugar. Claro, bestaldian... Claro, nik enakian bestaldian, norbait zaon, no es? Baina, claro, arrapa ingo ziben, eta han ezaon eskusa. Orduan esan nuan, hala, nos la jugamos. Junintzan beste mintegira, tia irikita ya, con todo, suertia aukinuan, ez zaula inor. Suertia kristona. Horre hon bazan zeure plana, a toma por saco. Hor, seguruenik espulsauta, eta indako landana, izetako ez, baina bueno. Suertia aukinuan, kaka inda gainetikan, baina ondo ateasan plana. Enuan eskuratu nahi nuan azterketa, baina behintzat eskapa libre. Bai. Eta bueno, anedota horietakoa badaude gehiago, baina hola, kuriosuenako... Hau etxe dia, kurioso, ez dakit gaur egungo gaztiak olakoik bizi izan dute, baina, ikustea gu posi gaude bizita, Hau betirako dakau, eta ez dakit, hori esan bezala gaurko gaztiak olakoik bizi izan duten, gauza gogorra dira, Bai, ni orain jartzen naiz pentsatzen da, esate, jode, hau inuan da. Bai, inuan eta gaina ondo atea. Eta gero, bukaunuan unibertsitatean gainera, hezkuntzako gradu ateatzen, esatezu, olako tipo nagi bat, gero bukatzen du hezkuntza ikasten. Baina,
irakasle izan ezkio, zuri ez du harrapatzeik, Ni irakasle izango banintz. Osa, zuk danak harrapatuko zenituen, hobeto esan da. Zaintza lan horietan mintzat ez iben sartuko. Baina pixkatola lagare bai, ez? Batemat ikusi ezkio la pixkala, a ver, ikusteko, a ver, pelikula nola iteguan. Eta gero, azken momentuan te voy a pillar con todo, itaka, ala. Bai. Bueno. Ba, bueno, Jon, ez dakit, hau izan da gaurko misterioen ontziko edukia. Ez dakit, igual luze juntzaigu pixka. Pixka luze juntzako, baina, bueno, lehengo izan da oso ondo onda, puntu asko dauzkagu, eta, bueno, bendikan kontatzeko asko, esan bezala, eta, bueno, urrengoan beste oso izangoa, eta mentxe juntako gea. Bai, hasieran esan dugun bezala misterio asko daude argitzeko, eta, bueno, eskolakoa batzuk espero argitu izana, eta besteak hor airean gaudia, bakoitzak bere konklusio kata ditzan, ez da? Bai, hola kaina bat egin zeuen artian itzein, eta, bueno, aurrerago igual telefono batu emango deu, zeuen iritzia eman, eta guk hemen komentatzeko hori ideia bikaini izan. Bai, ez da txarra hori. Eta, bueno, bide batez, netesan, norbaiten nahiko balu apuntere bat hartu nere karrera. Hori jarraitzeko, ez da oso ona, baina, oza... Karrera preuniversitaria, hori universitatea jun baino leheno inberda, hori geho universitatea ondo ateatzeko. Ez da influentzia ona, baina danetarik aneongo da, así que... Baina esan bezala, azterketeta jun da, bai atea inberda. Era batea o bestea, como sea. Oso ondo. Ba, hola, Seion, gaurko mentxelaku saio hau, eta... Eskerrik asko gorka. Bai, berdin. Eta urrenguan beste misterio bat arrituko deu. Vale? Urrengo arte. Venga, ondo segi. Okerkale irratia.